Gomendatua da. Halaber pertsona arteko harreman eta komunikazio faltak bizipozaren nahazteak. Agresibitate ezkutua egokitu ezin existentzialak ageri dituzten egoeretan. Bai, eta tratamendu zikoitzaropentsuen lagungarri giza ere. Posologia. Gaixo satarrilo eta etxi samarrentzako batez besteko dosiak. 1,5 miligramo 3 aldiz egunean. Kasu larrietan eta gaixo infraestimatuetan 3 miligramo eta 12 miligramo artean egunean bizpahiru aldiz. Kontraindikazioak. Duen eragin autogeresleagatik krokodifila kontraindikatuta dago autokonplazentzia larria denean. Efektu sekundarioak. Krokodifila ondo onartzen da, are terapeutikotzat jotakoa baino dosi handiagoetan. Esperientzia kliniko zabala ez du agerrarazi efektu toxikori lan errendimenduaren eta erantzukizun zibilaren gainean. Ez eta bezeroen kontsumo eta telebista joeretan ere. Zahar eta aurren kasuan kontu handiagoz dosifikatzea gomendatzen da. Gaixo horiek bizika sentiberak baitira sendagai zoleotropoekiko.